Asteburu honetan, Ego Euskal Herriko hainbat herri eta auzoetan ehundaka mobilizazio antolatu ditugu izan bidea dinamikaren baitan. Berrogei mobilizaziotik gora egiten ari dira Nafarroan, eskualde gehientsuenetan. Badakigu azken hilabeteotan herri herri, auzo auzo egiten ari den lanak oinarri sendoak jarriko dituela eta horrek aukera emango duela aurrerago dinamika areta indartsuago abian jartzeko. Horretarako garaia da eta Euskal presoak eta haien familiartekoak eta lagunak pairatzen ari diren eskubide urraketaren aurrean Euskal gizarteak maiz erakutsi du prest dagoela mobilizatzeko eta konponbidea eskatzeko. Izan ere, espetxetako egoerak ere okerrera egin du covid -e aren ondorioz. Eta bai preso direnei, bai bizitara doazen zenidei, egoera zaildu besterik etzaile egin. Ezin dugu errealitate hori antzi eta alboratu ere. Horregatik batu gara gaur ere hemen. Guztion artean bidea egiteko. Guztion artean oinarrizkoak, urgentziazkoak eta beharrezkoak diren pausoak eman daitezen eskatzeko. Larriki gaixo diren presoan kaleratzea. Urrunketa politikari amaiera ematea. Gradu progresio aplikatzea, Beraien legea aplikatzea, presoek euren etxeratze prozesua abiatu alizateko, zigorren batuketa, bakartuak diren emakume presoak elkartzea, eta bar, eta bar. Horregatik gaur, nabarmendu nahi dugu, azken hilabeteetako mugimenduekin ez dela urruntze politikarekin bukatzen, ez eta euskal presoei ezartzen zaien salbuespeneko politikarekin ere urtetako sufrimenduari behin betiko soluzioa emateko borondate politikorik ez dagoen bitartean horiek partxe utxak besterik ez dira. Partxe utxak besterik ez dira. Dudari gabe, asko zobea da edozein familiaren zat bere zenide presoa urbilago izatea. Algezira baino, duena zen edo burgo zen egotea. Asko zobea da, jakina. Baina guk, Urruntze politika behin betiko amaitzea eta preso guztiak etxera etortzea nahi dugu. Argi eta diogu, etxera! Bidea gara, bidean gaude, denak etxera! <laughs>